Hemen gertatzen dena da, saldu direla 15 hektara lur eta gibel hortan den egoitza ede hori eta hortzeko egoitza xagoriz. Giren pentseuntan badira 12 hektara. Dena saldua da 3.200.000 eurotan. Zafegaren estimoa da, ontasun horren denan gainean 800.000 euro. Beraz egan nahi du, badela 2.400.000 euroren soberakina. Beraz, zer ahal dugu Luzaindian eta Zafegak zer ahal du. Ahal bakarra da preamzion parzial deitzen dena. Baina, preamzion parzial hori maleruski ilusioneat bezik ez da. Zeren eta preamzionen parzial hori galdeiten aldu Zafegak, Luzaindiak egin du, desmartxa hori, Zafegarekin, baina orai erostunak erraiten aldauku jartzen duzi dena edo jauzez. Eta ez gira gai pentsatzeko duzin bezala 3 milionen emeiteko. Eta ugatz hori ahala baginu ere, ugatz hori eginez, espekulazioaren jokoan sartzen gira. Gure rebandikazioniak zien okupazioa honekin, bat, galdegitea erostunari eta saltzaileari preamzion parzial hori onak dezaten, eta beraz, Zafegari utz ditzaten 12 hektara hauek. Bigarren rebandikazioa zen, galdegitea agloari, lurra antolaketari buruz ez da lanik hasirik oraino. Beraz, aspaldi ari gira hori nahiz, ez ginuen jauz ardiesten, eta okupazioa honen bidez, nahi izan dugu ere hori ardietxi. Kontaktatu ditugu eskolegiko entaberroita 18 herriko etxeak, sustengoa galde egiteko, eta ere harremanak hasi ditugu erostunarekin. Mementoan ateratzen den gauza da, gure bigarren rebandikazioa, gana baita agloak hasdezan lan bat lugari buruz eskolegian, hori onartzen dutela, eta bilkura bat izanen dela buruilean, luguren ukaitearen gainean, Jean Etxega gaiek hitzeman dauku, negoziaketan txartuko dela erostunarekin eta saltzailearekin. Behar da jakin ere ukandugula eskolegiko hauzapezetarik 30 batek sustengatzen zuten gure desmartxa. Horiek ere zerbait ekartzen ahal dute.